Torontotik, McGill Unibertsitateko Morse irakasleak jakinarazi du Marte planetan 3 leherketa ikusi dituela 8 lorden gutxitik 9 eta 20 bitartean. Jaun Andreok, hau da inoiz ikusi dudan gauzarik beldurgarriena. Itxaron minutu bat, norbait zuloaren ondotik aurrera doa, norbait edo zerbait. Zulo beltz horretatik 2 disko argitsu ikusten ditut. Begiak dira, aurpegi bat izan daiteke. Horrela hasi zen Orson Wellesen Munduen arteko gerra fikziozko irratsaioa 1898an. Esatariek fikziozko programa berezia zela ohartarazi bazuten ere, Estatu Batuetako biztanle asko ez ziren jabetu. Laster, martzianoen inbasioagatik ikaratuta zebilen jende asko ihes egiten saiatu zen. Hainbat hiri kolapsatuz. 127 urte geroago, antzeko zerbait gertatzen ari da sare sozialekin. Gaur egun ordea, edukia ez da fikzioa, gezurra baizik. Kaixo, ongietorriak aterpera. Gaur beste 2 elkarrizketatu ekarri ditugu desinformazioa hitz egiteko. Iruñe Astiz, kazetaria, hezitzailea eta eduki sortzailea. Batez ere eduki sortzailea zarelako zara ezaguna. Eta Martxelo Diaz, kazetaria, naizen eta garan, ongietorriak. Entzun dugu hasieran Orson Wellesen Munduen arteko gerrari erreferentzia hau ez, eta kuriosoa egiten zait eta nahi nuen ona ere ekarri zen hau prestatzerakoan ikusi dut agian ez dela egia gertatu zena erabatez edo behintzat exagerazio bat izan daitekela. Baina behintzat bai erakutsi zuen komunikabideet daukaten eragina gizartearengan. Bai, eta gainera ustez geroz eta zailago izaten dela batzutan errealitatea eta fikzioaren arteko banaketa hori egitea, ez? Adibidez, Trumpek botatzen dituen mehatxu horiek batzutan gezurrezkoak dirudite, ez? Eta horrelako serie batean, primerakoak izango lirateke, baina zoritxarrez egiazkoak dira, ez? Eta botatzen ditu eta azken aldian, ni uste ikusten ari garela, duela urte batzuk ezinezkotzat joko genituzkeen hainbat eta hainbat gauza, baina zoritxarrez benetakoak dira. Palestinan gertatzen ari dena, adibidez, ez? Bai, eta nik uste dut, Ameriketako Estatu Batuak horretan badutela ja master bat, badaude telesail eta filme asko ez, burura etortzen zaita House of Cards, edo pelikula bezala Los Idus de Marzo, ez erakusten dutela oso ongi nola komunikazioaren bidez moldatu dezakete bai eszenatoki edo agertoki bat, eta baita gero ere, adibidez, El Gran Hackeo dokumentalan agertzen den bezala, Cambridge Analyticarekin, Facebooken, eta Trumpen lehenengo agintaldi horretara begira nola egin zuten kanpaina, ja ez zentratuta ni naiz zu baino hau ez bozkatu ni, baizik eta nola segmentatu, nola eta zemezu bidali, kasu horretan zela ez joan bozkatzera eta ere zenolako demoak nolabait egin zituzten planetako herrialde ezberdinetan. Estatu Batuak beraz maisoak dira horretan eta maisutasun horretik hartu dugu beraien kontzeptu bat, ez? Anglizismo bat, kontzeptu hau edo fenomeno hau definitzeko fake newsen kontzeptua. Eta gero beste alde batetik, ere bai, beste batez, posegiarena, hau izango litzateke neologismo bat, badira 2 hitz berri edo behintzat gure hizkuntzan hitz berriak, baina badauka honek zerbait berritik edo zer da berritasuna egungo fenomeno honetan zen hitz egin dugu aurrekari ez, orduan zer daukate berritik? Bueno, uste manipulazioa eta desinformazioa, atzinetik datorrela, ez? Eta ez dakit, pixkat historia egiteko, Euskal Herrian zen plana zegoena, insurgentziaren kontra egiteko horretan elementuetako bat komunikabideen kontrola eta diskurtsoaren kontrola zen, ez? Eta, zia berak ere, Hego Ameriketan, Eskuela de las Amerikas delakoan ere, antzeko ibilbideak zuen eta komunikabideak eta mezuak eta horrelako gaiak behin eta berriro aztertzen ziren azkenean helburu politikoak eta manipulazioa lortzeko. Egia da orain behar bada eraginkorragoak izan daitezke, azken finean ere
lehen komunikabide batzutara heltzen ziren, eta jendea behar bada hoien aurrean bazukan jarrera kritikoago bat, edo jarrera kritiko bat izateko aukera bazuen, ez? Orain gure sakeleko telefonora heltzen dira, modu instantaneoan, eta askotan behar bada defentsarik ez ditugu horrelako manipulazioen aurrean, ez? Pixka difusuagoa da eta instantaneoa ere modu askotan. Bai, eta niri ere iruditzen zait, ere dela etengabekoa, ez? Momentu oro, segundu oro, badugula, hor aipatu duzun, sakelekoan, edozein pantailetan, tabletean, ordenagailuan, baditugu albisteak, baditugu irudiak, bereziki irudiekin eta titularrekin ikuste dut gaur egun bizi garela oso azkar, eta horrekin geratzen garela, eta klar, ze pasatzen da, zuk, sinisten baldin baduzu, titular batean, motza dena, eta gaur egun aipatu den bezala, baldin badaude hainbeste albeste, titularrak ere dira pixkat clickbait. Zer, clickbaitak ere nola jokatzen duen gero barnean aurkituko duzun edukiarekin, eta nik uste dut ere sartuko nukela ere pixkat. Ez hainbeste aipatu duzun fake news kontzeptu horren barruan, baina nahiko gertu eta geratzen baldin bagara azkenean titular horiekin, eta ez badugu ikuspegi eta kritikotasun maila minimo bat, gertatzen da ikusten ari garena. Piskat ere, askartasuna ere aipatu dugu, piskat aratago duala, ez, paktekotasuna, etengabe berriak aurkotu behar dira, mezuak berritu behar dira, eta etengabe gaude paktekotasun horretan, informazioa jasotzen, eta pixka bat, ez dakit, pixka bat jonki modukoak gara askotan, ez, informazio berritua behar dugu une oro, eta duela ordu batekoa behar bada, ja zarra gelditu zaigu, naiz eta behar bada ez egon gauza berriri gaioaren inguruan, ez? Baina pixka bat paktekotasun horrek askotan ere, nik uste zorroztasuna eta beste bat elementu ere galarazten dituela. Hori da, eta informazioa bilatzearena, ez? Lehen agian ez zenuen hainbesteko informazioa jasotzen nahi gabe, ez? Orain kasi botatzen digute, ez? Irudikatzen badugu dira baloiak etengabe guri edo urpuxikak guri botatzen, ez? Eta guri egiten digute eztanda aurpegian. Bilatu behar zenuen eta bazenituen informazio iturri ezberdinak, ez? Konfiantzen zenuen egunkari edo atari digitalean, ez? Azken urteetara begira, baina gaur egun geratzen zara titular horrekin, bideo motzo horrekin eta ziten gantxa ongi bestela scroll gora. Bai, titularrak aipatu dituzue, albisteak ere bai, baina hemen eduki sortzaile bat daukagu ez, eta horrek nolabait konpetentzia egiten dio komunikabideei, zen jasotzen ditugu etengabeko horrelako albisteak edo edukiak, nola ezberdin du hemen albistea ez den edukitik, ez? Igual hori izango litzateke galdera, hainbeste informazio jasotzen dugun garaiotan. Nik uste dut galdera ere reformulatu behar dugula, eta da, nik uste dut sare sozialek ekarri duten onura, ez? Lehen Martxelok aipatzen zuen, lehen gutxi batzuk iristen zirela prentsan edo edabideetan egotera. Gaur egun sare sozialei esker eta interneti edo sareari esker esan daiteke hori demokratizatu dela, eta egia da, nik mugikor batekin grabatu ditzazkedala bideoak eta sareratu eta plazaratu nik kontatzeko daukadana. Ze pasatzen da, horrek eragin duela, adibidez bere garaian Twitterrek trending topiken kontuarekin, lehen Davidek agenda settina kontrolatzen zuten bezala, orain zen Twitterrek markatzen zuena zer zen momentuko albiste eta zer ez. Eta nik uste dut horretan Davide askorengan eragina izan duela. Orduan, zure galderari erantzunez, lehenengo nik uste dut ikusi beharko genukela benetan zer den notiziablea egunkari eta prentsan dagoena, prentsa idatzea edozein Davidetan, eta gero benetan nola desberdin du, ez? Niretzat askotan egin izan da integrazio hori bilatu aldean, lehen aipatu dudan clickbait hori erabilitza gero sartzen zara, eta ez da bat ere bilatzen duzun informazioa, dela ere sare sozialetan erabiltzen den inertzia hori, ez? Gainera orain YouTubeen gainera jarri da modan de
biltzen ditut, ez dakitzen, 1.000 pertsona, eta egiten dut pertsonaz osatutako piramide handiena. Bai, baliteke igual sartu izana gehiago orain komunikabideak eduki sortzaileen kontrako kompetentzia horretan, ez, alderantziz baino. Edo. Bai, eta interesantea da, ez, Iruñek komentatu duena, demokratizazio bat eman dela eta jende askoren ahotsak entzuteko kapazitatea daukagu orain, ez, lehen esaten zuena, edo irrati batean ateratzen ezana, edo irrati batera heltzeko arazo gehiago zeuden, ez, orain edo zeinek egin aldu mezu bat posteatu edo podcast bat egin edo erresago da teknikoki eta teknologikoki, ez, baina horrek ere ni uste ere behar bada ilusio puntu bat ere badaukala, ez, azken finean, sare sozialak demokratikoagoak izan daitezke ohizko komunikabideak baino azkenean ere algoritmoen diktadurapean ere daude, ez, azkenean Elon Musk izango da azkenean Twitterren zer irakurtzen dugun erabakitzen duena, ez, lehen editore batzuk, zuzendari batzuk zeuden, edo komunikabideetako buruak, edo jabeak, eta orain ere sare sozialetan pentsatzea hori erabat demokratikoa dela, erabat ez dakit, hasieran behar bada izango zan horrela, handikan behar bada ez zegoen hainbesteko kontrolik, baina orain uste, boteretsuen menpe dauden tresnak ere direla ezin dezakegula ukatu. Behintzat zentralizatuta dauden horietan, adibidez, Isa, Twitter, Blue Sky, Isa, Twitter. Bai, gero hitz egingo dugu horren inguruan. Eta baina badaude beste aukera batzuk direla deszentralizatuak, Fedibertsoa, Mastodon, Twitterren parekoa, Peertube, YouTuberen parekoa, Pixelfeed, Instagram parekoa, badaudela ere alternatibak. Aipatu duzue algoritmoa, eta algoritmoak saritzen ditu gehiago, zen hontaz asko hitz egin izan da, ez? Saritzen ditu gehiago eduki faltsuak, ez, orokorki esanez, baita ere hor albisteak sartuta, edo zergatik zabaltzen dira azkarrago. Edo ez ditu ezakit. Interesatzen duelako. Bai, algoritmoaren nondik norakoak ezagutzean uste mitoa da, behintzat komunikabideetan beti gabiltza algoritmoa nola engainatzen dugun edo gure produzioa nola zabaltzen dugu gehien, ez. Azken finean, ni uste azkenean kontrola dagoela lehen komentatzen genuna, ez? Azken finean orain Xen kasua Elon Musk edo Zuckerberg metan, azkenean beraiek interes ekonomikoak, interes politikoak dituzte eta horiek zabaldu nahi dituzte. Orduan badaude ere, horretara profesionalki dedikatzen diran eremuak, botak eta bestelakoak, ez? Azken finean horretan ere inbertsio asko egiten da horrelako mezu faltsuak ere zabaldu ahal izateko edo gune politiko batean edo hauteskunde batzuetan mezu bat zabaltzeko, influentzi bat lortzeko, nahiz eta jakin hori gezurrezkoa dela, ez, gero eta kasu gehiago ikusten ditugu azken aldian, ez, eta horretan ere ni uste ere, azkenean dirua, kontrola eta bitartekoak daudela horren atzean. Azkenean ezin dugu ahaztu enpresak direla, multinazionalak edo dena delakoak, eta azkenean enpresek badutela helburu jakin bat, lerro pixkat alderaketa egiten edabideekin lerro editorial bat ere badutela eta badituztela helburu batzuk lortu nahi dituztenak. Lehen aipatu dut El Gran Hackeo dokumentala, oso gomendagarria, eta Cambridge Analyticarekin gertatu zena, eta hor azkenean egiten zutena hori zen hartu zuten Facebookek ematen zituen datu guztiak segmentatu ahal izateko mezua nori, zer eta nola bidaltzeko. Eta lortzeko helburua, ez? Pertsona horrengan sortzea emozio eta sentimendu batzuk eta jarrera bat sustatzeko. Eta ez da kaso espero genukeena. Ez bozkatu hau. Bozkatu hau, ez. Ez joan bozkatzera, de hecho. Honek behintzat egin duena, onerako edo txarrerako bada zuek aipatu moduan, ez? Demokratizazio bat edo komunikabideen demokratizazio bat, eta horregatik mundu guztiak badu iritzia, eta horrexegatik ere, aterako gara kalera eta ikusiko dugu zer esaten duten kaleek, eta horretarako pasako gara kale hotxetara. Ez dakit,
Hori ez dakit, benetan nik uste dut ematen duela dirua. Nik uste dut baita ere interesegatik, dudari gabe. Osea, nik uste dela argi da garbi. Jendeak berehala sinesten duelako. Eta, bueno, hori, kalte egiten du nik uste dut fascismoak aprobetxatzen duela. Bueno, gezurrak zabaltzen badira, edo ez dira gezurrak, egiak dira, baina hainbeste zabaltzen direnez, jendearen erantzuna ezin da, jakin. Hori badaude, de verifikazion, ez dakit nola esaten den euskeraz, baina hori saiatu beste modu batez, ja badakit dela oso minoritarioa, baina saiatzea esatea beste modu batez, eta ez moztu naiz eta diruri gehiegi ez izan, batzuetan hori eta. Kaletik bueltan berriz ere, ikusi dugu nola jendeak, izan dezaken diskurtsoa garatuagoa edo ezain garatua, baina denek argi daukate nori egiten dion onura hori, albiste faltsuen eta eduki faltsuen zabalpena. Zergatik egiten dio onura bereziki eskuin muturrari? Baina uste, mezu horiek behar bada gehiago puzten direlako, ez? Azkenean, lehen aipatu dugun algoritmoaren eta misterio guzti horien atzetikan, mezu batzuk bultzatzea eta edatzea interes badago, ez? Eta horren eta helburu horiek lortzeko, uste, kasu askotan diru asko eta bitarteko asko ere jartzen direla bertan, ez? Hori lortzeko. Eta, azkenean uste, horri aurre egitea ezkerreko ikuspegitik oso zaila izaten da askotan, ez? Azkenean, multinazionalak edo horrelako organizazio erraldoien aurka aritzen gara askotan eta askotan ere modu bakan batean, ez? Esango nuke horrekin batera ere lotuta dagoela sare sozialak direla oso kontsumo bakardadean egiten den kontsumo bat. Normalean ez da kolektiboan kontsumitzen TikTok edo Instagram, bakarrik zure etxean, komunean, edo bilabesan, ez, begiratzen duzula, edo zein lekutan, ez, baina bakartasun horretatik. Eta nik uste dut probesten dutela hori, ez, individualitate horri eusteko. Azkenean, bai artikulu eta, fake news horietan edota ikusten ditugun titularrak daude oso lotutak pertsonen oinarrizko beharrekin, ez? Eta nik uste dut horregatik lortzen dutela arrakasta. Adibidez orain, gainera azken urteetan, inkesten arabera, argi dago nerabeen artean, neskek edo emakumeak ezkerrerago kokatzen dutela euren burua eta bitartean mutilek edo gizonezkoek eskuinarago eta hortartean aipatzen da ez, horren arrazoi moduan mutilek argudiatuta feminismoaren bultzada eta gorakada hori ez, hartu dituela kontrara bezala eta hori da egon delako diskurtso bat justo sare sozialetan edapen handia izan dituena eta hor daude eduki sortzaile fascista batzuk, ez? Hasi zirenak bihurtzen memeak, baina gero memeak hor jan ditugu. Un nombre hetero, uste dut, dela el Roma Gallardo, eta gero agian ez direnak ainagerikoak, baina gero ere daude sortzaile oso ezagunak, okurritzen zait, Digref o El Txokas, ez? Badituztela diskurtsiboki agian, badirudite maz family friendly, baina atzean dauden diskurtsitoak, egiteko moduak, egoteko moduak, asko egiten dute. Eta azkenean nerabezaroan zaude zure identitatea osatzen eta irensten duzu, zu identifikatuta edo gustatuko litzaizukena, ez? Eta gainera justo etxean bakarrik baldin bazaude eta sentitzen baldin bazara komunitate baten parte, are gehiago. Gainera, orain, igual sare sozialetako eduki sortzaileek, ez, sortzen duten edukia da justo edabideak esatera atrebitzen ez direna, lehenago behintzat edo duela gutxira arte ezagutu dugunaren arabera, ez, etzelako politikoki oso aproposa
baina, bueno, orain Trumpekin, Trump izan daiteke adibiderik argiena, ez dakit horri buelta emango diogun, eta igual apurtzailea bihurtuko den justo kontrako diskurtsoa, eta pasako garen beste nolabaiteko hegemonia onuratxoago batetara, ez? Ezkerreko ikuspegi batetik. Pentsatu duzu horretan edo... Bai, ni uste, bueno, beharrezkoa da, mezu horiei aurre egitea alden moduan eta alden alik eta indar gehienarekin, ez? Baina oso zaila da, azken finean ere, bueno, Donald Trumpek sare sozial propio bat osatu zuen, ez? Xetikan edo Twitterretikan kanporatu zutenean. Eta, bueno, ikusten da, zenolako perfilak dituzten sare horietako jabeek, ez? Eta azkenean ere, bueno, interes ekonomikoak ere badaude, eta adibidez komentatzen zenuten zenituen sortzaile horiek izugarrizko dirutza jasotzen dituzte marken partetik, ez bakarrikan, ez dakit, alderdilunan egon daitezken manipulatzaileen partetik, baizik eta interes komertziala duten marketatik, ez? Eta azken finean, horien aurrean diskurtso bat, ez dakit, antikapitalista, feminista, ezkerretik abiatuta egitea, oso zaila da ez daukazulako sostengu horiek, ez? Beti gaude zentzu horretan ala kontra jokatzen, ez? Eta zentzu horretan beharrezkoa da, baino askotan ere, askoz ere zailagoa da, nagusi den mezu horri aurre egiteko. Bai, azkenean lehen aurretikan egon garela pixkat hitz egiten iruditzen zait, eta atera da, ez? Errazago zaigula izendatzea eta zerrendatzea horrelako kontuak, aldiz ezkerreko militantzia aktiboagoa egiten dutenak sareetan ez ditugula hainbeste igual bakarrik lokalki ez, eta baldin bazabiltz horretan sartuta, baino ja, hori maila handiagoan edo ezinezkoa. Bai, eta azken finean ikuste dut garrantzitsua dela ulertzea sarea ere dela gure bizitzako espazio bat, kalea, lana, etxea den bezala, ez gure bizitza hor egiten dugu, eta aukerak ematen duela tresna bezala hor ere sozialki eta modu komunitario batean antolatzeko, baina ezin dugu ahaztu ere kaleak ere gure bizitzako espazioak direnean ere hor egin behar dela borroka, eta hor dela egikaritzen dena eta ukitu daitekeen hori egiten dena, baina egia da sareak direla tresna bat eta jakin behar dugu horretara egoten gero hor eztabaidatu behar da. Ze non egon behar dugu, ze modutan egon behar dugu, ze azkenean, ze gaur egun isan egotea edo hainbat sare sozialetan emakume izan da, euskalduna izan da, Bai. Ikusten da kanpotik eta barrutik imaginatuko dut askoz ere okerrago biziko duzula. Eta, karo, zentzu horretan ireki duzu hor orain bogan dagoen debate batez, badela, eta zuk ere Martxelo aipatu duzu ez, hor nola aurre egin diskurtso hoiei perspektiba adibidez antikapitalista batetik ez. Eta ez bakarrik haiei nola aurre egin, baizik eta haien barnean ez, hori izango litzateke debatea. Galetuko dizuet horrela zuzenean. Isan orain egon, isan edo metan egon bai ala ez. Ulertzen dut gerisak daudela. Galdera trampa. Eta kontraesan asko. Trampa galdera, ez? Zentzuek bazaudete, ez? Baina imaginatu dut planteatu duzuela. Bai, ni uste, bertan egotearen aldeko arrazoietako bada, ezin dituzula esparru horiek fasismoari edo multinazional handiei utzi, ez? Behar bada ez dakit tanta bat, baino ez gara, baino hor tanta horiek izatean uste importantea da, ez? Bestela, mezu horiek behar bada oraindikan zabaltzen direna, baino askoz ere erresago zabalduko lirateke, ez? Egia da, kontrasena da, azken finean ere sare sozialak negozio bat dira, eta hor guk egiten ditugun interakzioak, gure datuak ere, orain Elon Musken eskuetan daude, ez? Elon Musk oraindik aberatsagoa egiten ari gara, ez? Eta zentzorretan bai dala kontraesan bat, baina ere telefonoz hitz egiten dugunean Movistarri ematen diogu dirua, edo Orange edo Vodafoni,
eta azkenean ere multinazionalak dira eta kapitalistak dira, ez? Azken finean ere, ez dakit, atrapatuta gaude inaundi batean horrelako non jartzen dugu muga, ez? Hori da, eta azkenean horrelako esparruetan mezu alternatiboak edatzean uste importantea dela, baina esan bezala kontraesan batzuk ere sortzen ditu. Eta egia da, sortu diren alternatibak behar bada ez daudela inedatuak, ez? Zu jartzen duzu mezu bera Xen edo Blue Skyn eta Xen dituzun interakzioak eta oihartzuna askoz ere handiagoa da, zabalagoa da. Ez dakit, ez da bakarrikan ego puntu bat, geroz eta jente gehiago atzean izatea, mezu baten atzean izatea. Ez, eski jartzen duztunean publikoki da nahi duzulako. Eta azkenean Blue Skyn gelditzen den eremua asko segurriagoa da. Justet ere, behar bada interesantea da horregotea ere, horrelako sareak indartzeko eta geroz eta gehiago zabaltzeko, baino momentuz behintzat, Nustet, X bezalako esparru bat ezin dela utzi, Iruñek esaten zuena, esparru asko daude, kalea importantea da, baina behar bada ere handikan horrelako saretan ahots kritikoak izatean, nustet, momentuz behintzat, niretzat garrantzitsua da. Nik uste dut kalea okupatzeko deia egiten dugun bezala sareak ere okupatu behar ditugula. Bere sorreran sarrerak ziren demokratikoak ziren, komunitatea sortzeko eta ere ekintza politikoa eta soziala egiteko. Egia da, gauza guztiek bezala badute alde positiboa eta alde negatiboa eta jokatu behar dugu eta kontziente izan behar gara sistema kapitalista batean bizi garela eta jokatu behar dugu jakinda zeintzuk diren arauak eta nola egon nahi dugun eta nola irauli nahi ditugun edo kontra egin arau horiei. Eta, bai. Hemendik utziko dugu debatea irekita eta eskerrik asko zuen ikuspegia emateagatik. Zuentzako lubaki izaten jarraituko dute sare sozial hauek, orduan animo pila eta hurrengoan berriz elkartuko gara aterpean. El Chocas, Roma Gallardo, Guiados, Un Tío Blanco Hetero, Rorro, De Gref, Alfa Sniper 97, ezagutzen ez badituzu, ongi, sare sozialetatik haut zaude. Ezagutzen badituzu, favorez, jarraitu kontu hau. Arkakuso, bikaz idazten da. Batu Iruñeren lubakira, Martxelo Alboan izango duzue.